Arratsaldeon, ze moduz, liburu bat eskuartean gaur, osago zabaltzeko Itziar Ugarte, arratsaldeon. Ze gogo, guretzat, liburu bat eskuartean hartu eta egilearekin berba egin. Bai, ez. Gu gabe ere. Bai, lehen liburua. Izena oso politxe da? Bai, oso bukaera aldera agertu zen izenburua. Ez neukan arrastorik, azala bezala mandola jantziko nuen pixka batez, izenburua, azaleko irudia, eta alokatu zidaten poemen izenburutan begiratzeko, poemetako lerro artean, eta hori piztu zitzaidan zerrenda hortatik, eta horrekin aurrera. Poema bat, gu gabe ere, badago. Poemak ematen dio liburuari izena, baina zentzu hartzen du, Hasieran be, klaro, gu gabe ere, ez gaude ohituta, Samuel horretara, zu gabe ere, segurazki bai, zuek gabe eta bar, gu gabe ere, baina ez ondo borobiltzen dagoen azkanien liburuak dakarren esentzia bede bai? Bai, pixka bat iruditzen zait, oso irekia dela, eta horrek erakartzen induen. Ez nuen nahi larri bideratzea irakurketa liburuaren izenburutik, eta gerora hartu naiz, hasieran nola hori gertatzen da, ez? Gerora pixka diskursua pentsatzen eta zer egon daiteken poemen atzean eta aztertzen hasten zarenean, hasten zarela gauzak ikusten. Eta hartu naiz igual, badagoela liburuan dagoen tensio bat ere izenburuan. Igual patuko dugu aurrerago, baina utxunearen eta gabeziaren eta gehitzearen, ez, kontrako indar horren eta metatzearen arteko kontraste hori, gabe eta erek jaso dezakeela, eta gu hortan ere, deno ditugu gu asko eta agenda asko kabitzen da, eraz. Bai, nitasun batetik gu batera iristen garelako eta oso igarria dan gu bat egon daiteke hemen, belaunaldiko gu bat izan daitekena, eta esan dako gabe, ausentziaren bat egongo da, egongo dira hildako batzuk, baina ere ez da, hala ere, gu hemen gauz eta jarraitu behar, ausentziarekin guztiekin eta gogo eta egin da. Egiten da, gogo eta? Bai. Bai. Izten dituela aukerak mozten ez. Bai, pixka bat hori bada, igual nahi gogo bat, borondate bat poemen hartan nahiko nukena izan duan nabarmendu utxuneaz jabetu edo ez dagoen horretaz jabetu eta, kontzientzia horrekin gaudenak ospatu eta dagoena ospatu eta pixka inkorporatu ez, utxunearena eta ez dagoen hori, izan personak, izan momentuak, lekuak edo askotan atzean geratzen dena dola izendatzen dugu bentsat, hori guztia inkorporatuta ospatzea orainak. Eta danok daukaguna, segurazki, nondik atozen ez da, testu inguru bai hartzen duena gure norgarenari eta gure izateko erari, gure familietik etor daitekena, noski, garaietak ere etor daitekena eta bar, baina testu inguru hori danok jaso duguna eta soinean daramaguna, baina geu izaten eta belaunaldi barriak izaten eta gaurko momentua bizitzen. Egongo horretatik asko, poesia, Itziar, zerbaitik poesia, bestelako ipuinen bat behidatzita, berrian idazten duzu, da kronikak idatzi, elkarrizketak eta oso ezberdina da. Bai, baina ez da izan gauza bat, oso ezberdina berezien eretzat, idazten, lanetik aparte idazten dudanetik, hasi nintzanetik, joera esente eduki dute poemetara edo bideratu zaizkit ideiak, larri nik erabaki gabe edo gero joan ez pixka poesiaz gehiago teorizatzen edo aztertzen edo galdetzen, baina lehenengo literaturraiak eta ez dakit, 15 urte buelta horietan hasi ginenean pixka mundu honetan sartzen, poemekin ere hasi nintzen ohikoa den gauza bat uste dut, baina bai, niretzat oso eremu aberatsa da gauzak pentsatzeko, gauzak aztertzeko, eta hitzekin beste gauza batzuk egiten saiatzeko, ez? Ez dena bakarrik kontatzea edo narratzea, hitzekin saiatu beste elementu batzukin gauzak egiten. Tarteka jolasen bat, formari dagokionez, bi berbarekin zutabeak osatu edo berbak egin edo bestelako kontakizunak egin, esan duguna, bakoitza bere izenburuarekin eta testu ingurutxu bet jarrita, eta gustatu zaite bai, orkestamenan baten esan duzu, momentuak jasotzen ditu, poema askok momentu bat jasotzen dutelako, baina erretratu antzeko bat, ez da? Irakurtzen zu, horrialdi eta egin duzu pelikula tarteka?
bi pertsona ohean, batek besteari ez dakiz zer, ikusi egiten da, eta sentimentu hori, segurazki tarteka garratzetik edo minetik edo daukana, eta sentitzen da bai, eta esatezu, wow, ze ondo horretarako zan poesia, igual. Bai, niri balio pixkatu, baskoan momentutan edo asko harakatu daitekeela, eta bai, gustatzen zaite, esaten du Hankarsonek gauzak desagertzean uzten duten vibrazioa edo vibrazio horri adi egotea dela, ez? Eta uste momentuak gertatzen dira eta galtzen dira eta desagertzen dira, ez? Oso gauza txiki horiek eta uste dut hor gauza askotaz pentsatu daitekela momentu horien inguruan. Bai, aurkezpenare kontatu nuen, justo gaur arpasatu dut aurkezpen testua jatzen nuena ordurako, eta Belengo Pegien azkenengo novelan badagoela lokestena bat bilagunen artekoa, eta batek esaten dio pixka besteari bizitzan dena sartzen dela, ez dagoela konparatzen zuen erramo bat egitearekin, ez? Ezin duzula hartu eta lore bixi bat hemen jarri, bedar zar batzuk hemen jarri, ezin duzula hautaketa hori egin, dena sartzen dela, bere gazi, bere gozo, pixkatonu horri guztiek, ez? Guztiekin. Eta igual momentu batzuk separatzearen nahi hori edo, atorrela logika horren kontra egitetik, asko daukanak igual arteak ere bai, ez? Efimero horri kontra egiteatik. Eta uste dut baduela, igual, gerora konturatu nahi zen beste gauza bat, baina badagoela hortik ere bai, ez? Biziraupenerako berabiltzen dugun teknika bat izan daiteke. Bizitza osotasunien, gerota gehiago konturatzen garalako, segurazki gerota zarrago egin, ikusten dugulako gertatzen diela horre gauzepe bai bizitzan, bizitza osotasunien danadalako, eriotza be bai. Eta askotan, klaro, eriotzari buruz ez da hitz egiten, bizitzari buruz hitz egiten gaudenean, baina, klaro, batera du, Bai. Eta hemen badau, hortik, be bai. Eriotza be agertzen da, ez da? Bai. Bizitza, ez? Bai. Eriotzatik dago, ausentziatik, baina minetik ez, Itziar. Ez, eta dolutik inork aipatu dit, eta horri igual harritu nahen gauztako da, nik ez du sumatzen dolua dagoenik liburuan. Bai, eriotza dago, pixka nik ulertzeko, nola ulertzen dudan liburua, dago momentu importante bat, gara importante bat liburuaren bihotzean edo niretzat, eta da gure etxeko belaunaldi zaharreneko 3 lagun hil zirela oso denbora gutxian, ez? Eta pixka niri horrek asko mugitu ninduen, eta hor oso adi jarri ninduen inguruari, ez? Hola gogoratzen dute garaia bi aitonak eta amona bat hil ziren oso denbora gutxian. Eta hor asko hartu nituen, eta horietatik, pixkatu mus hortatik, atera ziren denborarekin eta poemak liburukoak, ez? Baina, bai, intentzioa izan da, jartzen zarenean, emozio horiekin egiten duzu beste zerbait, ez? Eta denboraren lasaitasunarekin eta idazketaren distantzia horrekin daukazu aukera beste zerbait egiteko. Eta bai, zaiatu naiz minetik baino, pixkat hori argitasun batekin biltzen. Eta esker honetik eta aldaketatik, asko identifikatu nahi tarteka amonaren kontuekin, hau oso pertsonala da, bai, gura muma hil zanien ni oso zarra nintzelako, bai, nahi dut esan alkarrezagutzeko aukeri eukidu, oso zarril zan bera, bai, eta, klaro, mina dau, ausentziari dagoelako, baina, neugan dau, aldatu nau, min horrek aldatu nau, eta oso ederra izan da agur esatie bat abesteri bai, badago apurtxu etortik bai, klaro, nondik atozen, baina ze eskaini eguten guzti hori? Bai. Segiteko? Bai, alde eder hori ere nahi izan duk gehiago azmarratu, usten dizun mina edo, eta gure kasu niretzea izan gauza oso latz bat, izan zen pixka bat, abinarekin, eta etorri ziren agurrak, ez? Eta bai zaiatu naiz, hori, itzaltzen doan horren ondoan egon ahal izatea ere, gauza eder bezala jasotzen, ez? Eta onartzen, horrek ere badaudela pixka bat jarretzen gaituztela osatzen eta inguratzen, eta bai, hori apur bat, hori argitasun horrekin hiltzen. Gero esan dugu, klaro, bizitzak dana batzen dago eriotza eta bebai eta hori dana, emakume izatiek, euskaldune izatiek, klaro, dana gurutzatuta da, gure biografietan, gure izateko eran, gure gorputzetan, gure begietan, bada hortik bebai.
badau euskalduntasun horretatik, askotan herentzia jaso duguna, testu inguruetatik, eta gerra batetik gatoz, eta gero gatazka armatu batetik gatoz, esate baterako. Baina esan dakoe, belaunaldi gazti hauek, badakarte hori dana soinien bebai, baina ezberdina da eurentzat. Bada hortik bebai. Emakumetik bebai, klaro, emakume begietatik. Uste gola norbere garaia ulertzeko nahi bat edo behar bat, ez? Eta hortako ezinbesteko zure egunen aurretik egon diren egunak aztertzea eta galdetzea, eta pixka zure mundua eta zure begira zerke egin duen deszifratzen saiatzea, ez? Gauzak ez dira horrela direlako, ezik, gauzak erabakia daude atzean, baldintza handiagoa daude, eta horrek uste badaukala zure oraina ulertzetik eta zure garaia pixka disfrutatzetik, baina ulertzetik ere badagoela asko poemen atzean, eta hor izan kontu bat duak sortu dizkidan liburuan zure gauza personalak azkenean kontatzen dituzunean edo zu eremu gertukotik idazten duzunean hori nola egin ere konpartigarri, ez? Eta gero konturatu nahi azkenean konpartigarri egiten duela zure bizipenak ez dira hain ezberdinak normalean beste ingurukoen bizipenetik, ez? Eta hor badagoela memoria konpartitu handiagoak denak direnak, eta norbere oroitzapen edo esperientzia intimoena ere lotuta dagoela gauza handiagoekin, ez? Eta hori bai pixka bat uste dut ohartu nahi zela liburuarekin. Eta poesia ere horretarako. Esaten gauzela, poesia ez da horren beste gauzerako. Hitzekin jolasteko, zeure sentimentuak adierazteko, eta gero esan dakoe, batek sortutako kontu bat, segurazki klabe berdinetan mugitzen garalako danok, baina geure egiten dugu bakoitzak bere esperientziatik eta magia hori bai, ez da? Sortzen dana. Zeure begiak eta zeure posizioa aldarrikatzen da, momentu batzutan, oso zintzu da hori bai, gu posizio batetik bizi garalako eta ikusten dugulako mundua. Bai, hori ezinbestean. Gero gauza hauek idaztean betzara oso konstiente, ez? Bai, behar izen asko dauka jendeak, esate baterako, baina, klaro, nire lagun bat bestabu bilara egiten janari askatzen, esate baterako. Bai, hori ingurua poeman, bai, kontrasten horiek ere... Badauz kontrasten horiek, bai. Zelan sortzen da poema bat? Mengaia kotileko galderak. Zelan sortzen du poema bat, idazle batek, poeta batek, sentimentu hau dako batek, zelan idatzi zuz poema hauek? Eta noiz? Pixkat biltzen du liburuak, azken lau urtetan edo pilatzen joan naizen poema. Orduan oso momentu ezberdinetan eta oso gora ezberdina erantzunez edo sortutako testuak dira. Asko harretatik aipatu dut, batez ere igual egiten duen, saiatzen naizena idazteko, pixkat adi egoten eta sumatzen duzunean zerbait ikusi ahal izan duzula ikusitako horretan, edo geratzen zaizunean entzundako zerbait hori hartzuna egiten, hori igual apuntatzen edo hori gordetzen, eta hori lantzean edo askotan niri poemarako bidea hartu izan dit horrek, ez? Oharretatik asko, eta zorionez batzutan, berroztakoan ere ateratzen dira. Bai, baina niko sentitzen du nahiko zu motelean joan dela egiten liburua, eta pixkanaka joan direla pilatzen poemak, eta ziginenean ja editorarekin Leire Lopezekin lanean, eta pixka liburuaren perspektiba agertzen hasi zenean gure artean, hor, hasien ez zidan, poema gehiago behar dituzu, ez nituen nahiko, ez? Eta horre, beste datu sortu dira fase barri hortan, idazteko momentu arraroagoa izan da. Ja, sentitu dut, pixka konstienteago nintzela, ja, liburuetara ikitzen ninduela, eta neurtzen gehiago, zer nahiko nuke egotea, zetu nahiko egotea, zer faltada, eta badaude batzuk, batera direla, ja, gehiago kontrol horretatik. Baina batez ere nik uste dutela oinarria izan dela ustea pixka sedimentatzen poemak apurka ateratzen jan direnak. Poema zarragoak esan dugu, barriagoak sortzen duzenak, ogarretatik, ideietatik eta sentsazioetatik azken batien, ez da? Baina hori erakustia zelan da gero?
liburuak bastante errerona, eta inguruen eta hitz egin dugu, poema liburu bai, itziar, zelako sentsazio izan da erakustie, azken batin ezberdina iruditzen zaidalako. Bai, publiko egitea. Bai, sortzi gauze bat, zeuretzat izan leikena, esan duzuna hain bosturte, hor egon dana, bildu barik. Edo ja, bueno, badago horri idea bat, poema gehiago egingo ditut, eta forma bat emango diot, eta erakutsiko dut jendaurrien. Bai, sentitzen duki da sorte handia, pixkate inguruan, konplize ditudanak edo testuak konpartitzen ditugun batzuk, gutatu nautela horretara, ez? Eta horrek pixkat lagundu dit ere bai, konfiantza izaten, egon zitekela liburua poema bilduma horren atzean, eta gero bertigoarekin, sekula ez dakizu. Zuretzat importantea den hori edo zerbait daukan horri beste bati izango dien zerbait, hori pertinentea den, eta esan duena, pixka duetako da momentu baten bai goratzen du hori zela, ez? Ea anekdotaren plan hori gainditzen zuten poemak, eta hortarako kontrastea egitea, eta gero ausardia pixka bat ere, impulso bat hartzea, eta beste batzuk egiten dut eta oraingoak ere bai. Ametsentzat lekuren bat, erreibindikatzen da, azpimarratuta ditut gauze bat agurroiek, lekuak, gutxik geratzen dienak, ez da, baina habitatzen jarraitzen dutenak, idei asko, segurazki bat abestigaz lotuta dauzenak, mundu barriak esan duguna, bizi ezarren geure sasoiak izan daitezkenak, berakutxe digutelako hori dana, begiek eusten duten dardara, mundu bat eraikitzen den momentue, gero horre gauzek danok sentitu ditugulako bai, Holako magia momentu horiek biltzeko gaitasun hori bai, dutenak. Posten naiz, pixkat horregatik, uste gauzak niko ohikoak edo direla, eta askotan poema batek egiten dizuna hori da, begi biztan dagoen da ohikoa dena, harrigarri bihurtu momentu batean edo egunerokotasunean dagoen hori pixka bat agertuarazi, dagoenean dagoena ikusarazi, eta hori bada, igual niretzat importantea den gauza bat ulertzea hori. Momentuak esaten gabiltzarako, baina, klaro, momentuak eizatzeko be, oroitu behar da. Oroitzie bada, idazleek egiten duten ariketa bat, eta batez be poetek egiten duten ariketa bat. Oroitzie, da bakoitzak emango dio oroitzapen horri forma bat. Azkarin hori delako jokua be bai. Bai, oroitzapenak hori guztu dutela mami asko, eta galdetzea, oroitzen badu zergatik oroitzen dut, zergatik oroitzen dute modu honetan, eta bai, pixka galena gara oroitzen dugun horrengatik, eta oroitzen dugun modu horrengatik, ez? Bai, sentitzen dut hori, pixka memoriaen hori, badela gauza bat, ez dela iraganera begiratza, baizik orainaldiaren eratze bat edo dela, ez? Orainaldia asko osatzen eta berazten duen gauza bat dela. Eta okupatu alduena lekua, hemen dagoena beste, ez dagoena okupatu dezakela beste hainbesteko lekua edo gehiago, ez? Hombre, erramu horretan dana sartzen dalako, bedartxarrape bai, tarteka, eta oroitziek azkenien beste aldiebe izan dezakelako. Klaro, horretan guztian mamuak behagertuko die, geuk nahi ezarren, beldur batzuk bai agertuko die, geuk nahi ezarren, eta bar. Bai, hor dago, mamuak izeneko poema bat. Gustatu zait. Zerrendak itxen daien poemak asko gustatzen aztez? Bai, gustot pixka bat eman aldiola aire ezberdin liburuari apurtzeko tono orokorrago bat daukana. Hori da, eatzen nuen Raimon Carverren Arkaitzkano daukatzurita munduko poesiak airan beldurra izeneko zerrenda poema bat, eta baliatu nuen, hori beste modua da poemak sortzeko, batzutan beste etzunak irakurrita pixka bat. Inspiratu. Bai, edo erdi kopiatu, edo erdi gabe kopiatu, bai, punte batzuk, ideia batzuk zerrenda modura sartzen hastea, ez? Bai, mamuak beste gauza bat oso inguratzen gaituztenak asko, ez? Bai, oso ariketa politxe hori, Eta kostatzen dana, hemen gero irakurritzea ikusten zu horri baten, eta inozu, ze ondo. Baina, klaro, honek ero lana daukabe, bai, bakotxan mamuak zeintzut izan identifikatzen, hori zuz gidatzen, guzkiz egaz da inozu,
Ai, zema gustatzen azte guzkizeaz gidatzen, uli garbitxu barri dainozu, ai, zema gustatzen uli garbitxu barri eukitxie, dazten zara zerrenda gitzen destain errez. Ai, eta horre daitek esate dizut, asko gustatzen zait zerrenden poemak eta oso gauza ezberdinak direlako, baina, klaro, bakoitzak egu gara, eta oso zaila da. Bai, egitura bat... Claro, da zema geratzen izkankun, gero dinozu, ai, hau sartu behar. Bai, ez dakiz hori amaituta dagoen edo ez, edo zorra dagoen. Aukeratu alzu baten bat? Liburutik arrankatzeko oso mania txarra da, eta jartzeko marko baten, kuartuen. Zaila. Hemen badagoelakon bat aukeratute. Bai. Liburuaren atzeko azalien, oso politxean poema bat. Hori neko garbi ikusten hori da, denbora gillen daukan poemetako bat, eta horregatik ez, asko nirekin eman ditut luze, etorkizuna ditzen dabe bai, eta kontrasalan ez du jartzen, baina pixkat etorkizunarako argi apur bat asmarratzea edo kontrasalean, uskitzen zitzaidan. Traizinu da esaten batzuten irakurtzeko? Edo neuk? Venga, zeuk. Zeuk, baina egon da. Hau, traizinu da. Bizikleta bat etxaurreko kale argiari lotuta. Kafe usaina dago goizean eta bezperako ardo botilak mailan. Claro, ja, esan duguna erretratu, daia kokatzen gara. Gorputz bat ispilu aurrean bere buruari begira, egin gabeko bat, loreak. Diskoak bueltaka eta telefonoan gonbidapen bat erantzunaren zain. Estena, danok. Nola liteke, estena zoragarri bat. Nola liteke dena irabazteko izan eta dena galtzeko beldurrau. Ze bardinak garan danok, hainez berdinak izan da. Bai, hori da magia. Bueno, esan dugu, aipu batzuk bebai, liburua idatzita, planak aurrera jarraitzeko, honekin? Liburuakin? Poesiarekin, liburuarekin, idazketarekin, orokorrian? Bai, hori da beti egiten duzun zerbait eta inoiz egiten ez duzuna edo nire kasuan mentzat, askotan denbora eta arte onak hartzea da gehien kostatzen dena eta pixka gero pazientzia eukitzea ere bai idazmean jarri eta horri dauteko. Liburua lotuta emanaldi bat edo montatzeko gogoa eta lanen hasita. Oraindik forma bila eta... Ze ondo, ze divertigarria. Bai. Ze zaila bai, edo zer sartu aldalako papel zuri horretan eta plan horietan, baina ze derra be bai. Pixka lenguaje aldaketa hori, baina ikasteko ere balioko digu eta bai, gogotz horrekin. Gu ginen geure bila eta munduan dudan tokiaz huekotxu hori egiten eta zirrikitu hori egiten bakoitza garena edo erakusten nahi horretan. Irakurri zuek eta zuek buruen zer ataratzen zuien, sekretu bat orain itziar asko erabiltzen dut zure artikuluek nik lanerako, Bai? Hombre. Uste naiz. Eta orain, lasai hau geratuko nahi, banipe plagiatu edo kopiatzen zaituztelako askotan, baina enai lehenko kuesta. Danok hartatruke. Zeuriek, astizenak zelan egiten duzuen berrian, ze ezinbestekuek zarien guretzat, bebai, elikatzeko, tonelako lanak egin alizateko, ni nuenien gauzak bile jazuek egin dituzuelako eta markuek eskaintzen osonak zatie beste danantzat, bebai. Itziar eskerrak asko tortziarren, plazer bat, zu esetutie. Berdin. Modan dauen beste mutil batekin goaz, Urko Lazabalek, bestak beste jakingo duzuek, Goiasari eskuratu du, aktore euskalduna, ze jatorra den, edabide guzti elkarrezketa eman dielako, eta osa horekin egoteko tarteare hartu du. Urkoren gana goaz. El Goya es para Urko Olazabal por Maixabel. Hortxe duzue Urko Olazabal aktore bilbotarrak Valentzian bizi izandako une berezia. Maixabel filmean egindako lanagatik, antzestaldeko aktore onenaren Goya saria irabazi du. Gaur, Carmen bere emaztearekin batera, orain dela urtebete eskas sortutako Bizie interpretazio eskola honetan hartu gaitu. Arratsaldeon, Urko? Arratsaldeon, kaixo? Zorionak lehen bizi, imaginatzen dut saria ondorengo egunak zoratzekoak izan direla. Eta dira, orain jarraitzen naiz medio guztiak atenditzen, eta
Ongi, bueno, hau pasa behar dudan movida da, ez? Polito da. Hementxe dugu, zuk deitzen diozun Pako. Pako, bestela kabezoia, baina nireak Pako deitzen da, ja izena jarri diogu. Eta zenbateko pisua dauka Pakok? Esaten dute 2 kiloterdi 3, gutxi gora bera, ne ustez bai, horrelako, hori, 2-3 bote jardo. Esker honen zerrenda luzea izan zenuen, saria jasotzerako orduan. Bai. Norbait ahaztu bazenu, oraintxe duzu aukera berri bat? Bueno, ahaztu, bueno, familia, bueno, ondo izendatzea, ez? Bueno, Aiton Amonak, Joan Zitzaigunak, Aita Joan Zitzaiguna, eta bueno, orgoian daudenak, eta begira, bai, ez? Baina, bestaldetik, ja, kuadriatoie guztiak aipatu nituen, ondo. Lehenbizi amarekin akordatu zinan. Eskerrik asko guztioi, muchas gracias a todos pues, por este privilegio. No, llegar aquí pues no es fácil. Bai, claro, normala denez, ez? Azkenean, nire bide laguna izan da momentu guzti hauetan, nire, goreneko momentutan da lurjota nengoenean ere, ez? Azken finean, bideo oso luzea izan da, eta oso korapilatzua, eta, bueno, azkenean oztopoak izan ditugu, eta, bueno, jeiki gara hortik, eta orain, behitu zen momentu goxo ari nezen bizitzen. Eta bizi interpretazio eskola honetako ikaslei ere aipamen berezia egin zenien. Hori da, azken finean, haiek dira nire entrenadoreak, ez? Haiekin nabil egunero, kamera atzetik begira, haiek begira, eta hortik hartzen ditut nik bebai ideiak, eta nire pertsonaietarako moduak eta hor entrenatzen ditut, haiek begira. Eta nola bururatu zitzaizuen, zuri eta zure emazteari eskola hau sortzea? Hombre, gauza da bestela Madrila edo Bartzelona joan behar direla, gure gazteek. Eta orduan, karo, ara joan, alokairu bat pagatu, eta lanean sartu, beste lanen batean, eta orduan igual hemen gaztetxoek badaukate aukera, jarritzea aita amaren gurasoen etxean, eta bestaldetik, ona etorri, eta denbora guztia honetarako dedikatu. Eta ez beste lan bat egiteko, hain zuzen, ez? Orduan, aukera edo haiek izango duten denbora gehiago honetara dedikatzeko. Eta, karo, eta ez da berdin Euskal Herrian formatzea edo Madrilen o beste hiriburu baten, Espainiako beste hiriburu baten. Da gainera horrela bai, Euskal Herriko harrobia ere indartzen dugu, sendotzen dugu. Zer, azken finean, ez dago horren beste, orain, azken bolada honetan, zorionez, irabazi ditugu zenbait goia, Eneko Sagardoi, Jon Elaspiur, eta, bueno, Maria Cerezuela bera ere, nirekin da bena pelikulan, eta zenbait goia irabazi ditugu interpretaziozkoak, baina gehiago behar ditugu, gehiago nahi ditugu. Aipatu didazu nola 2008ko abenduan jarri zen eskola martxan, imaginatzen dut pandemiak hankaz gora jarriko zuela eskolako lanala? Bueno, karo, guazi ginen pandemia erdian. Eta ausartu ginen, jartzen, bueno, ez dakit zergatik. Egenuen begiratu pandemiari, egenuen begiratu zenolako kalteak izango zituen pandemia batek gure eskolan. Ke ba, kontrario, ausartu ginen, hor bota ginen biztinara, eta listo. Eta, bueno, momentuz, proiektua aurrera doa eta sendotzen. Bai, jende asko, hendik ez dugu matrikula zabaldu, eta jende asko etorri da galdetzera, eta, bueno, honek ere, Pakok ere, zerikusia dauka horrekin, ez? Zapatuko galara bueltatu, Zurko, nola bizi izan zenituen gala aurreko ordu horiek? Azkenean, favorito izendatu diat, leku askotan. Eta orduan horrek presioa sortzen du, presioa handia gainera, ze pentsatzen duzu, zeo zer sor diozula jende horri, porque, claro, azkenean egiten dute, atsegintasun nahi dute zuk irabaztea, eta hori presio hutsa da, porque ez baduzu irabazten, segertatzen da, non sartzen zara. Baina, bueno, orduan, pixkat nervioso horregatik jartzen nintzen, porque ni nervioak alde batera usten ditut, beti lan egiterako momentuan, bestela ezin duzu ondo ordenatu burua pertsonai bat ekiteko, ez? Kamararen aurrean. Baina, bueno, Maria Cerezuelaren goia, Maria Cerezuela goia jaso zuenean, hasi ginen Carmen eta biok negarrez, baina pilo bat. Eta horrekin ja pixkat nire negarrak bota nituen,
Eta orduan gero nik jaso Horrekin lasaitu. Bai, bueno, Carmenek esaten dit horrela nengoela, Atzamarrekin horrelako en plan impaziente, eta bueno, baina, joe, super gustora izan zen. Geroko momentu hori, super goxoa, eta bueno, jolin. Oraindik ere ikusten dut eta unkitzen hau, Eta gero ondo ospatuta, Valentzian? Bueno, ospatu, ezin izan genuen ondo ospatu, porque ikasi 3 arte ibili ginen hor palau horretan, argazkiak, irratiak, medioak atenditzen, eta bueno, eta orduan hotelera joan ginen, geneunkan diskoteka bat, baina hor ginen super nekatuta, eta orduan logela baten geratu ginen hor hotelean, eta hor ospatu genuen. Politena behar bade izan da, filmak harrera oso beroa jaso duela, zinemaldian aurkeztu zenetik, bai kritika eta bai publikoaren aldetik, eta zuretzako ere, hainbat sari ekarri ditu. Lau, pasada bat izan da. Claro, pelikula estrenatu zenean, egenekien zen nolako emaitza izango zuen, zen nolako harrera publikoarengan, eta publikoak asko eskertu zuen horrelako pelikula bat egitea, azkenean hitz egiten duelako gauza oso importante batetaz, eta gero, claro, honek ekarri dituen gauza politak, gero, claro, eske izan da oso ibilera oso polita, zoragarria. Zure rola lantzeko orduan, gertatzeko orduan, zela egin zen? Esango dizut zer den gatzen, azken finean. Zuk hiltzaile baten larruan sartzen zara, eta hiltzaile hori barrutik ulertu behar duzu. Ezin duzu epaitu aktore moduan. Ze bestela ez daukazu nondik tiratu ez, eta, klaro, hori gatzena. Zelan zu, arro sentitu zaitezke beste bat hiltzen. Gainera, zuk uste duzulako, benetan horrek onurak ekartzen dituela zure herrialdearen askatu zenerako. Eta, klaro, nik urko moduan pentsatzen badut, esan zu haizu erratuta zaude, baina hori bizitu behar duzu. Eta osoki bizitu behar duzu. Eta hori plazaratu. Zaila da horrelako pertsonai batean sartzea. Isabel bera eta Maria Jauregi ere oso eskertuta agertu dira filmean egin duzuen lanagatik. Azken finean, Isabelen bizitza da. Isabelek nire ustez da gure Euskal Herrian daukagun superheroirik handienetarikoa. Zergatik anaren evoluzioa da, hain zuzen, Euskal Gatazkaren evoluzioa. Eta bera da simboloa. Eta horretara joan behar gara, hori pentsatu behar dugu. Inteligentzia emozional hori horretaz ikasi behar dugu. Bueno, Urko, zorionak berriro ere, eskaera pilo bat jasoko zenituen lagunen partetik Pakorekin batera argazkiak ateratzeko fotoko lantzeko bat montatu beharko duzu hemen. Eta montatu genuen, hemen bizien ja ikasleak ja bere argazkia bana egin dute, eta ja Instagrama eratu, WhatsApp bidez bidali, eta ez dakiz eta ez dakikual. Pako lapurtzen eskutik entzen didate, eta gero momentu batzutan ez dakit ez da non dagoen bez. Eta horrelako postasuna ematea jendeari, eta jendeak zelan eskertzen duen Pakorekin argazkia egitea, ni pozik, hola ez. Eta Pako bera be posi Bilbon, ondo moldatu da? Bai, alde zarra asko gustatzen zaio, potean ibili daia, baina orain falta zaio, txokoa nik ez du ezagutzen. Eta, jarriko diogu makaio pilpilean, eta postre txuleton. Ondo da, Urko, ea hurrengo baten elkar topo egiten dugun, alde zarrean, txokorretan, edo dana alakuan. Ni prest, Pakore bai. Ondo da, mila esker, berriro ere, Urko, gu hemen hartzeagatik eta sorterik onena eskuartean dituzun proiektu guzti horiekin. Eskerrik asko guzti hori. Eskerrik asko, Urko, berarekin egoteko aukera izan duten kazetari guztiek esan dutelako oso tarte atsegina pasatu dutela eta, nabaritzen da. Iraitz-Agirre, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon, aspaldiko. Aspaldiko, zelan zabiltz? Ondo. Zegoaz egoteko goz nengoen? Nire, onartu behar dut, pixkatola orain txesaten ari ginen, baina hola karamelotxo bat ematen diazu, hona etortzeko aukera, gauza kontua kontatzeko, gauza interesgarriak arakatzeko, eta zesango pa. Zesangotzun nik, gauza interesgarriak arakatzen dituena bera adalako, eta guk entzun, eta gozatu mendiragoaz gaur,
iraitz, eta gainera mendira joango gara, eta mendizaletasuna hitz egingo dugu, baina ez hori bakarrik, mendia guretzat, danontzat, mendizale izan edo ez, geure parte dalako, esango nuke, paisaiaren parte eta barruan sartuta daukagun gauza bat, danok. Zarantzari gabe, Euskal Herria zerbait bada menditsua, ez batez ere Atlantiar isurialdea, baina bueno, Euskal Herria horia ere menditsua dugu, aurre ibili gara, bardeak alde, barde inguruetan ere eta horrele gailurra edarrak eta baditugu, baina egia da, ez, mendia niri gaina hori gertatzen zait, ez, bidaiatzen dudanean ere eta desertuak oso edarrak izango dira, baina leku menditsuetan ez liluratzen gara, liluratzen gaituzte, oso ezaguna ditugun ingurune horiek, behar bada, gurean oso txikia delako, ez Euskal Herria oso lurralde txikia da, oso anitza da, baina egia da, oso herri menditsua, ez bakarrik mendia kirolerako, mendia azkenean gure paisaia kultural, sozial eta naturalaren parte da, ez da? Gure herriei testuingurua jartzeko, mendiz inguratuta dagoen herriak izaera batako, bestiek ez, nahi dut esan, oso herria partauetan bizitzen egon nahi nire bizitzasun eta asko igarten da, horrek badakolako izaeran eragina dauka, gure nortasunan eragina dauka, zalantza barik. Hori da, oso desberdina ez, baiara itxietakoak hori lagun batek esate zidan, gure ingurura torri ez debagoien aldera, eta oso baiara estuak dira, ez, oso Gipuzkoako hori baiara, arrain txikiak, baina 200 metro gora igo eta paisaia zoragarria ditugu, ez da, igual herrian eta errepide logikan ikusten dituguna, esategu ze, herri industrialak diren, eta zezatarrak, eta askotan pixkat hori ez gora begiratzen nahikoa izaten da, esateko, ostra, begirazelako lekuan gaude, eta niri gainera, ez naiz, berezik oso mendigo izala, baina, gure inguruetako berromeria, da gustatzen zaitez mendira egotzea, eta nire perspektiba aldetik Euskal Herriari neurri hartzeko ere izan da, ariketa azken urte hauetan mendian ibili eta ez, mendipuntan gailur batean da Euskal Herriari muga jartzen dizkiozu, eta ez hori ikusten da, Kantauriko mendiak ikusten dira, Pirineoak ikusten dira, eta Euskal Herria ze txikia, ze eskuragarria, eta eraberean zederra den ere ikusten da, ez da eraberean oso gogorra, ez, mendia ere zerbait romantizatua izan, romantikoki begiratu diezaiokegu, baina mendia ere oso gogorra da, mendian ere jende asko joan zaigu, eta eraberean mendia, behar bada, ez dakit nik hori gure amona eta amamarekin hitz egiten, ez, eta guentzat mendia lana zen, ez, gure amama beltzaina zen, eta ardi egin da ibiliko zen hartzain, da ordan berak mendiarekiko, seguruena guk aurre egun daukagun romantizismo horrekin ere zion begiratuko, ez, baina, lanlekuak izan direlako, politikoki ere, karo ez, gure gazteluak ere non daude, ez da, edo gure aurririk garrantzitsuenak non daude, edo, eta kontrabandoa, ez, ez dakit, muga gainera, gure kasuan muga oso menditsua, mendiek badaukate, politika da. Kontrabandoa, baso mutiloiek, basoaren erabilera hori. Ikatza, ez, horre, gogoan dut, pixkat, horrein dela 5 urteko kontuak eta ternuako kontuak ere, bidaiarik hori esatea zuten, ez, bailara guztia sagarrez beteta zeudela, eta mendipunta guztia sutan zeudela, ez, kareagatik eta ikatza egiteagatik, hau da, lana mendia lana izan dela, eta orain, gainera pixkat zinearekin da irati, ez, eta iratiko paisaiak, eta zen natural, eta, paisaia kulturalak dira, humanizatuak izan direlako, ez, bai, mendiak badauka. Izaki mitologikoen etxeren bat ikusi dugu, hau, beti da, zela begiratzen dugun, boto aldera eta bermarian gauen, eta oraindik ez da horrela kontua. Baituta automako txian berina bila bermari horti badabilen ikusten. Bai, eta gaurko, pixkat esan duzuna, mendizaletasunera gerturatuko gara, Euskal Herriko muga zeharkatuko ditugu, eta batez ere emakumeen ikuspegitik egingo dugu, gizonen ikuspegitik edo emakumeen ikuspegitik kontatu, zoritxarrez edo zorionez, gauza desberdinak ari garelako kontatzen, genealogiak eta historia desberdina direlako, eta pixkat, atzerrira joango garelako, baina baina nuen pixkat aipatzea Euskal Herrian muga aipatu dut eta kontrabandistak aipatu ditut, baina gaur egun ere, baditugu bide turistikoak, aintzinako langile edo erreferentzia egiten diretak, eta badago oso politia Zaraitzuko eta Erronkariko emakumeak, maulera espartine dela joatezion da enaren bidea, ez da? Eta 3 egun pasatzen zituzten oinez, eta gaur egun, egite ditugu 3 eguneko irterak eta oso bide politak, baina, begira, nondi gatozen, ez da, eta mendia zer izan den, ez? Mendia, emakumeak eta Himalaiara joan aurretik aitzindari buruz hitz egingo dugu. Aitzindari buruz hitz egingo dugu. Onartuko dut, pixkat mendiari leku askotatik begira jarri gintezkela, baina pixkat gaurko gaia etorri zaidan pixkat esku hartera duela aste pare bat, emakume talde zaharrenetako baten berria topatu nuenean, Eskoziako eskalatzailean, 1908an sortu zen elkarte bat, eta horretatik hasi nintzen esan nuen, ara, betiko ez, emakumeak, non daude emakumeak, zeintzuk izan ziren emakumeak, eta begira
begira nolako irudietara jauzi egin behar dugun, salto egin behar dugulako 19. menderaino, ez? 1808 urtera arte joango gara, lehenengo emakume alpinista kontsideratu izan den emakumearen inguruan hitz egitera, kasu honetan, hauxe dementxe dago, izanak eta aurpia eta dara jartzen dizkietola txuri beltzean, nola politia da etxeko lanak egitea, baina hemen, irudian daukagun hau, Mari Paradis da, Europako eta munduko lehenengo emakume alpinista bezala kontsideratua izan zena. Hau oso polita da, ze bera Txamonisekoa zen, bera jaiotzez. Gonakaz dabiz? Bai, gonaken dabiz. Horrein zalantza daukat, ez dakit hau bere barrazkia den edo Lucy Walkerrena den, baina ze horre desberdina du, ze, karo, 1808 guaz, ordan marrazki bidez da. Bai, bera da. Hau polipolita da, ze hau historia hau gainera pixkat gero harakatzen zen, bidaltza izuet gaia eta gero jarraitzen dut pixkat harakatzen da, oso polita da, ze emakume hau izan zen, lehenengo alpinista bera izan zen, edo bera aitortza zaio, baina urte askoan ez da bere izena, etzen bere izena ezaguna izan. Zergatik, bauzelako Chamonixen jaiotako emakume txiro bat, ostatu bat lan egite zuen, eta mendia, seguruna beharragatik edo, eta jakina da Mont Blancera igo zen lehenengo emakumea bera izan zela. Zer da kontua, 30 urtetara, noble bat zen, Henriette d'Angeville izeneko beste emakume bat igo zela, eta nola noblea zen, familia honekoa zen, prensan agertu zen, urte mordo batean beste emakume hori izan omen zen, Mont Blancera igo zen lehenengoa. Baina, azken urteotan edo, hoxe, 4.800 eta 7 metrotara igo ziren, horrelako itxurekin, eta gonaren apolita da, zeia, esango dugu, 20. mende aldera arte emakumeak ere gonekin igo behar izan dutela, gure amandreak ere gonekin igo behar izate zuten, ez ziteloko guzten, ez behar bada bakarri modogatik, baizik eta, baina hori beste kontu bada, poliki-poliki joango bada. Gona bategaz igotzeko esan duguna, emakumen ikuspegitik edo gizonen ikuspegitik askanien oso ezberdin ikusten da dana, eta egiteko erak bebai, alderatuko duzulako fraka batzuk edo gona batekin daukasun mobilidadie edo erortzien, zelan eutxi asko zailago delako. Asko zailago. Gona bategaz da gona luze bat, zer esanik ez. Eta horreko nietakoek ikusten egon nahienak, zer esanik ez. Eta koiek egin, eta etorri txapela buruen, zer esanik ez. Topatu dira, horrela, orain dela urtetxo batzuk izan zen, ez dakit justu da Alpeetan izan zela, topatu zutela bota bat, hildako gorputz bat, eta bota zen takoiak krampoiekin. Superpolitia zen, eta bai, horte gatoz. Bai, takoiak superpolitiako reitzik aurkitu zuten hanka hori da ez beste bat. Claro, takoiak zine bini. Imaginatu, baina bai, oso kurioso iruditu zitzaidan da, baina bai, justo soineko txuriarena, ze soineko txuri batekin egozen gure bigarren protagonista. Kasu honetan, 50 urte atzerago, 1871an, Lucy Walker izeneko emakume ingelesa, emakume honen itxurak ere zoragarria dira. Imaginatu, ze itxura, bere zeakin, makilarekin, soinekoarekin, eta hau izan zen, garaiko eskalatzailerik potenteenetako. Oso elegante hau, Zoragarria. 88 espediziotan parte hartu zuen emakume honek. Kasi nada, horrela esaten da, ezta? Eta hasi zen oinez, medikoak esan ziolako reuma zeukan, eta ordan medikoak esan zion ibiltzen hasteko. Beste guzti esaten diguten bezala, bakarrik etzaigula okurritzen, goimendietara oinez hastea, ez pasiatzera irtengo gara. Baina emakume hasi zen, mendi bueltak eta ematen, eta batez ere Alpeetara. Reumigar erreposu esaten zen, lasai egoteko. Horrela xer, bidali zuten, eta bai, eta Alpeetan ibili zen, eta hau da oso ezaguna, bereziki Zerbino edo Matterhorn, Zerbino hizkuntza latindarrez eta Matterhorn alemanez, ez da, mendiz zoragarria, hori esan, negola bigal zermatetik eta ikusia daukat betik, eta, amendi bat, imponenteak Alpeak bere horretan izugarriak iruditzen. Horregatik, esaten duen, mendizalea nahi, ez da, karo, esaten dut, Udalaitz eta Zerbino, ez dira gauza bera, ez da. Iman batako nik Zerbinokue, bertatik ekarritxe. Bai, matemateskietzen dena, ni ez, klaro, baina oso politxe. Egia da oso mendi zoragarria dela, eta, Lucy Walker izan zen, lehenengoa igo zena, eta bai, pixkate hori, abuztuaren gogetabian, eta gainar soineko txuri batekin. Koronatu zuen, gaztelera esaten den bezala, gaiur hori, eta oso emakume interesgarria. Mende berean, hortiko 20 urtera, orain, beste kontinente batera joango gara. Azkenean, karo ez, esan dugu, frantsesa, ingelesa, baina kasu honetan behira, itxuregatik ere zoragarria da, ez da, Annie Smith Peck, eta kasu honetan bera estatu batu zen, itxurak ere, eski marabia dira, ni asko, ez da, egia da, argazkiak oso politak iruditzen zaizkidala. Asko zerozu hau ja, hau, Bai, hemen ja beste puntu bat, ez, behar bada Kanadako guardiako erropa, ez, pixkat jose mitiko eta gauzak eta ikusten ditugunen, da, itxura estetika ere pixkat aldatzen da, eta emakume hau ere izan zen, beste eminentzia bat,
eta kasu honetan emakume hau interesgarria da, ze hau Andeetan ibili zen nagusiki. Honek egin zituen mendi gehienak Amerikar kontinentean egin zituen, ordurako, izan zen 57 urterekin igo zuen Huaskaran mendia, Huaskaranek 6.747 metro ditu. Ari gara ez, nola hamarkadatan kota igotzen hasten den, eta oso interesgarria ze honek, hau jopolita da, gainera gogoratzen zuen Nelly Blythe hitz egin genuen, munduari buelta eman zion lehenengo emakumea, eta hori Herstek finantzatutako espedizio bat izan zen, kasu honetan Huaskaraneko espedizio izan zen Joseph Pulitzerrek finanziatutako, horrela gaur egun esaten denean, ez, mendian espedizioak eta finantziazioa, hau da, mendigoizaletasuna bezain zaharra, ez? Ani Smith Peckek ganora asko dakon itxuriedako. Zorrotza ez da, hola pixkat... Honek gauza asko batera egiteko gaitasuna dauka. Bai, hau zen latineko irakaslea. Bai? Badako itxurie? Badako itxurie? Latineko irakaslea zen, sufragista zen, eta izan zen oso potentea, honek igo zituen hainbat sumendi, Popokatedetel eta Orizabakoa adibidez, eta egin zuen gauza oso interesgarria dela. Garai horretan pentsatzen zuten Koropuna sumendia akonkaua baino altuagoa zela. Orduan bere erronka izan zen, sumendi hori, Koropuna igotzea, eta oso ezaguna da bereziki, sufragista zelako, bere argazki badago, sumendi horretan, ez zuen gailurra egitea lortu, metro batzuetara gelditu zen, baina emakumeen bozka eskubidaren aldarrikapenarekin igo zen, gaur egun, Martin Zabaleta ikurreinarekin igo zen bezala, kasu honetan, Smith anderea sufragisten banderarekin igo zen, argazki zoragarri badago, bera zuriz jantzita, bere betaurreko honek abiadorenak edo izan ematen dutenak ez garai hortakoak, eta pankartarekin, eta oso interesgarria. Ardau zuritxu betartuteko negaz ondo, eh? Honek zerango zuen. Hor goizen berotuteko. Ostras, imaginatu. Ingo dugu ikerketa. Ze izan leiken, sufragisten artien. Andeetan egon da... Ikoretxu bete edo. Bai, edo ostoren bat behar bada, izan daik. Andeetan, igual ostoren bat mastikatzen joango zen gurutza. Beste bat, iraitz. Beste batera joango gara, pixkat mendilerro edo mendizarra desberdinak bisitatzeko, hemen bidean mordoxka galtzen ari garela itortu behar da. Hemen batzu bakarrik aipatuko ditugu. Beste hau, beste itxura da, Fanny Bullock Workman da, eta hau izan zen, ia pixkat, beste guztiak Andeetan, Alpeetan ibili baziren, hau izan zen bere senarrarekin batera Himalaiako gailurrak egitera joan zen emakume abenturazale bat, 14 bat urte eman zituzten urtero Himalaiara joaten, eta honek egin zituena da, behar bada izen, Karakuruma da, Karakuruma igo zuten, senarrak eta berak, 7.000 metrorekin, 7.000 metrotaragoaz, 20. mendean egingo da saltoa 8.000-kotara, baina hemen daukagu emakume dotore hau, ez? Eta hauek eman zituzten, auskalo zenbait egin zituzten, baina 5.000 metrotik gorako, auskalo, eta kasu hontan izan zen, idazlea, geografoa, kartografoa, hau ez ziren azkenan garaiko esploratzaileak, ez? 19. mende bukara, 20. mende hasierakoak, eta orduan oso profil, kirolaia bitarteko bat bezala, ingurua ezagutzeko, ez dakit jodean ere teoria da, baina, irudiak egia esan zoragarria dira, eta berriro soineko zoragarria egin. Argazkizek mundialak zedez erosu edana kanpinden da hori? Bai. Karo, garaiko teknologia guztiarekin, orain asko aurreratu dalako hotzaren kontrako materialetan eta bar, dinot, sufritzeko gaitasuna izango zutela. Hau izu, ez dakik gaur egun udala itzepatu du, baina gure mendietarako dirudela kantxen jungatik datozela, denogoa zelako goitik bera, dirudela, gainera mugaren alde batera eta bestera aldatu egiten da, eta horrek ere zer pentsatu eman barko liguke, ez, horrela goi mendizale tankerarekin eta, baina egia da gero, Zuk ez izan ezer supermendizaliz bazara? Itxurez? Bai, itxurez bai. Zero mendiko botak eta. Poteatzeko, horrela, herri honetan horrela egiten, ez da mendiko botekin poteatu. Egia da, Euskal Herrian egia da, haunek sakontzen hasi ezkero, baduela bere, Euskalduntasunan ere, mendia ez da zer gauza izan, Euskalduntasuna, eta gero estetikoki, zarpentsatu ondia ere ematen du, ez, ia txistek ateatzea izkigute ere, baina bai, bizkat erroparen oso kuriosoa ikusteko, baina nire bizkat pasatzen zait Irineotan beste aldean, bakeroekin ikusten duzunean jende igotzen, eta erropa bai, baina asko
askotan gehiegi ere, baina, bueno, bai, hauek egia esan polipolita dira. Beste bat? Beste bat, eta hoia pixkat mendea borobilduko dugu, zeiagia da, 20. mendean salto handia dagoela, eta, bueno, ni emakume honekin egia esan mendizale bezala sartzea, zerrenda batzuetan ikusi dut, eta beste askotan ez. Baina aitzaki aprobetxatu nahi nuen, ze mendia ez da bakarrik erronkak botatzeko, mendia da bitartekoa ere bai, ez da? Eta, bueno, nireetako emakume hau Frantzian eminentzia bat da, Frantziar estatuan, nik ez nuen ezagutzen, da egia da, izan dela, hau izan zen Alexandra David Nil. Emakume zoragarri bat. Zan emakume Parisen jaio zen, bueno, Parisen Frantzian jaio zen, aita anarkista zuen, ama oso sinistuna zuen, baina bueno, oso hezkuntza jaso zuen, aurtzaroan opera ikasi zuen, opera abeslaria izateko ikasi zuen, eta hor momentu batean herentzia jaso zuen, eta erabaki zuen, bera abentura zalea zen, eta bera hasi zen, Europa guztian bidaiatzen, bere ametsa Indiara joatea zen, eta azkenean bukatu zuen, bere 1 urtetara arte bidaiatzen, ez? 1 urterekin pasaportea berriztu zuen. Imaginatu emakume honen, 1 bat urterekin hiltzen da, 1 urterekin pasaportea berriztu zuen. Kontu da emakumea oso ez. Aurre, 1 urte gaz, bitu, Cesar. Izketan entzutea da, jo, benetan, eunkitu egiten daute emakume horrelako bizitza dukaten emakumeak izketan entzutea. Horretik gustatzen zait irudi zaharrak ekartzen, ez zaharrak. Euraia adin bat hartuta daudenean, ez bestela retratatzen dugu jendea beti gaztaroan, edo erronkak eta ez emakume hau izan zen. Emakume honek besteak beste bere gauza pakarra kontatuko duelako, beste monografiko bat merezi duelako emakume honek. Emakume honek pasa zituen, Dalai Lama ezagutu zuen lehenengo mendebaldeko persona izan zen, templo batean budista bihurtu zen, anarkista, feminista, danak pasa zituen, haitzetan, 4-5 hilabete pasa zituen haitzulo batean bizitzen, budismoa eta mistikarekin, baina bera da oso ezaguna, bera izan zelako lehenengo mendebaldeko persona sartu zela Laxako hiriburu debekatuan. Eta ona sartzeko gainera erronka izan zen, hau bai zela, hau egoskorra izan behar zen. Ez zioten utzi, eta orduan esan zuen, noa. Ez hain beste igual Laxan sartu nahi zuelako, baina ez zioten ez usten. Eta orduan zer egin zuen, bere beste kide batekin batera, jantzi zen bertako eskale bat bezala, eta 8 hilabete eman zituzten, Laxaraino hasi gabiltza, 5.000 metrotako portuak pasatzen 8 hilabete eman zituzten disfrazatuta Laxara sartu arte, eta emakume hau lortu zuen, horrela, bera erdiko hori da, bere irudia da, eta horrelaxe gau ez bidaiatzen zuten, tienda kanpaina horlako zaharretan hori, bibaka, momentuetan deskribatzen du nola lo egite zuen, da bibaka da, ez zaukan garai horretan izen horiek, baina, orduan bada emakume bat pasada bat, eta, itzuli zen, Frantzian eminentzia bat zen, baina, emakume honek jarraitu zuen, eta gainera garai batzutan ezin zuenean bidaiatu, adibidez Kanboia edo Vietnameko opera taldean sartu zen, da egon zen 4 urte opera kantatzen, da diru pixkat egin zuenean edoia gauza lasaitu ziren, berriz itzuli zen, da, egia esan oso emakume interesgarria, eta betxatu de iguali aski galdetuko dizita baino zen eltibatu goratuko duzu. Bai, ez dut ikusi, baina bai, pelikula. Eta berandu dauko, 1929an sartu zen beste hori, Brad Pittek egiten duena, hori ere benetako historia delako, baina bera 1924an sartu zen Laxan. Emakume elkartiek beba da, oso ezaguna, ez ezaguna da. Bai, niretzako, gainera bia puntuan esan dut, baina egia da, movida guztia zetorrela argazki zoragarri bat topatu nuelako, Scottish Ladies Climbing Club, inglesez horla bizkata euskaldunarekin, baina Eskoziako lehenengo Londresen egintzen, kontutan hartu behar dugu, gizonezkoen elkarteak, bai Londresen eta Eskozian sortu zirela 19. mende bukaeran. Baina guztiz debekatuta zegoen emakumeek parte hartzea. Ordan emakumeek zer egin zuten, euren klubak antolatu, eta Eskoziakoa 1908an sortu zen, Londreseko urte bete lehenago, eta hauek hasi ziren hasieratik espedizio aparteak egiten, ez da, berdina gertatu zen, Suitzan gertatu zen berdina, Frantzian gertatu zen, hau da, gizonezkoen elkarteak zeuden, eta emakumezkoak sortu zituzten. Eta orain gero Eskotisa aipatuko dugu lagoko bisatorrera, baina hau, aipatze alderan, etzako oso polita da izan delako, Euskal Herria ez pentsatzea, zenik amama eta amona aipatu ditut, baina gure amamari entzuten igen, ere eurak mendira asko joate zirela, eta egia esan abertzaletasuna bera ere oso lotuta egon zen, abertzaletasuna, azkenean ez, kultur, gure amama kriston barrak botatzen zituen, igual mendira hori, kantxen jungarako itxurekin, eta berak esate zigunean, urbiara takoiekin igotze zela, ez. Euskal Herrian,
bere orografiagatik, emakumezkoak hasieratik oso onartuak izan ziren. Noski ezin zuten behar bada gizonak bezala ez zuten parte hartzen, baina emakumezkoak hasieratik esan duguna mendia, Gorbeia, Pagasarri eta gure ingurukoak ez dira behar bada goimendiak. Ez orduan emakumezkoak oso modu naturalean hasi ziren sartzen, eta 1924ko adibidez, Bilboko Klub Deportiboan, baina sustatzen zen emakumezkoak parte hartzea. Okarrezpanago Elgetako... Zer gazki politxe, Jo, pasada bada. Horre, Elgetan sortu zuten ere Euskal Mendi Federazioa, Euskal Nafarra, eta horre dago olako testimontzio, esaten dela emakume pila bat iritsi ziren Elgetara, eta hori oso onartuta egon zela, ez? Eta hori salbuespena da, konparatuta adibidez Suitzan emakumeak onartu zituzten taldeetan 1978an. Izugarria da, ez? Nolako, gizonen misogino nolako izan den zentzu honetan, goimendiak egia da desberdina dela. Eta hala ere ilaski, ze hau ibustote importantea dela, ze hau ez nuen ezagutzen badira, Carmen Iza, Raimunda Arroyo, badira hainbat emakume interesgarri, baina bat aipatzearren Pilar Larrañaga 1915-1920an, Balaitusa Pirinotan igo zuen 3.000 metrotik gorakoa, hori, 1920 baino lehenxeago, pixkate aipatzea aldera. Ze argazki ederrak, aitzindarienak, Himalaiara goaz. Himalaiara goaz, eta orain sartuko gara 8.000koen karreran azkar, pixkate eurak ere, egia esan, hau izan zelako, oraingoak hamarkadaka joan bat ziren, egia da, 40 hamarkadara, pixkat hau bazen ritmoa, 60 hamarkadatik aurrera, mendizaletasun estremo honek hartzen duen abiada izugarria da, ez? Eta emakumezkoen kasuan ere, begira zer diren gauzak, begira zer esaten ari ginen, emakumezkoak gizonezkoekin, askotan entzia dela uzten, goneekin. Himalaiako lehenengo espedizioak emakumeen eskubideak aldarrikatzeko espedizioa. Diraz, binaz, kasualitatea, ez da? Ze beti berdinarik engabiltza, begira, ez da gauzak. Eta lehenengo espedizioa... Bai? Zeu izango zara, ez? Bila hasitan beti emakumeak euren eskubideak aldarrikatzen da. Baina adibidez 1949an izan zen emakumez osatutako lehenengo espedizioa, 12 emakume parte hartu zuten, nazioarteko espedizio bat zen, eta txoiura igo zuten, baina hau izan zen, nahiko pena, ze lehenengo saiakera horretan, lehenengo bi emakume mendizaleak ere hil ziren, txoiu igotzen, ez da? Orduan, hori izan zen lehenengo saiakera, hor zeuden Klaus Kogan, jende ezaguna zegoen. Pena bata eskolako liburuetan eta historia liburuetan guztia agertzie, pena bata? Azkoz divertigarria izango litzateke guztia. Bai, ezke bira, zelako gai ematen diguten, zelantzari gabe, bai. Eta hor batzuk egia da, batean bat behar bada belarrira ezagun egingo zaigula. Horre esandakoa, 1945an, Eskoziako Ladies Club honek, izan zen lehenengo espedizioa, bai egin zutela, emakumez osatutakoa denak emakumeak, Monika Jacksonek gidatuta, eta Himalaiako mendizarra oso bat egin zuten. 6.000 metrotan ordan, klub hauek urteetan ere indarra handia hartu zutela, azkenean emakumeak horra balduz bitu zirelako, ez da? Eta hemen ja, lehenengo 8.000koak, eta hemen daude 3 emakume zoragarri hau, Japoniarrak, Naoko Makaseko, Masaki Ukida, Mieko Mori, eskerrak irakurtzeko aukera daukadan, 1000 eta barkatu, eta xerpa bat. 1974an egin zuten hauek, Manaslu igo zuten lehenengoak izan ziren, eta urte betera, behar bada, ezagunena dugun, beste kasu honetan Japoniarra, kasu honetan Shisha Pagma igo zuen, Junko Tabei, Shisha Pagma eta Everest igo zuen lehenengo emakumezkoa izan zelako, hau ere beste xerpa batekin, bai? Eta, Junko Tabei, egia da, hau ezaguna da, honi bintzat izana ez da ez ezagunena egite zaidanetako bat. Beste bat aipatze aldera, azkar, baina hau leyenda badelako, eta hau dakienak ezagutuko duenez bintzat aipatu egingo aipatzen nahi dut, Wanda Rutkiewicz Poloniarra. Inoizko alpinistarik onena. Horrela zehatuta, 8.000ko egin zituen, eta kabian gaua pasatzen gelditu zen gailurra egin nahian, eta kabiak eraman zuen, bere gorpuetzen inoiz topatu, baina dokumental mordoa dago, eta emakume oso interesgarri bat, hori Kantxen Jungan, hiltzen 1982an. Ze irudi, ze guapa, Eta daude emakumeen irudi asko eskalatzen, eta da gorputza, eta oso emakume, oso lore pila bat, egia da literatura, mendi literaturan asko hitz egiten dela emakume hontaz, bai.
Eta gero azkena bai Malaia bukatuko dugu, noski pixkat gainera nola etxera etorri behar dugulako, azkenean horien dela markada bat, lortu zela, ez da, lastarketa izan zen, 4 mendizaleren artean, 4 emakume mendizaleren artean, azkenean 2 iritsi ziren, azken punta horretara, Edurne Pasaban, Tolosarra, eta Eusun Korearra, ez da, hemen oso polemikoa izan zen, Eusen ustez iritsi zelako... Bai, bien arteko lastarketa hori, ez da, bai. Bueno, azkenean onartu zen 14 igo zituen lehenengoa, edo bintzator paiketa bat egon zen. Baten, bai, matematik ikusita eta ziurtatuta, Edurne izan zela. Hori da. Eta hor da, egia esan oso politia izan da, eta garai horretan ere Josune berezi hartu aipatu behar dugu, ez dela mendi zentzurtua, baina eskalatzaile, markak egin, markistak izan dira, eta hori ez, 20. mende bukaera iritsi gara, 21. mendera iritsi gara, Euskaldunak, gure inguruko mendietatik aratago markak egiten, ez nik uste dut oso politia dela, eta oso... Eta bukatzen nahi nuke, bota du xerparena, baina uste dut oso interesgarra eta oso importante dela. Iruditzen zait, hau dana kontatuta, eta uste dut mendian ibiltzeko 11 modu eder daudela, ez dela bakarrik gailurrak egitea eta erronkak egitea, baina txolitak aipatu nahiko nituzke azken urtetan ikusi ditugulako, ez da, Boliviako emakume hauek soinekoekin, kasu honetan, ez da, txolita soinekoekin, eta horrela aldarrikatzen dute, hauek kozinerak dira, hauek izan dira Gakongauara eta Boliviako handeetan eta sukalde lanetan ibili direnak, 11 ez da gizema metrotara dabiltzanak, eta egun baten erabaki zutenak, eurak ere gailurra egin nahi zutela, ez da? Baina pixkat xerpekin gertatzen den berdina, ez? Izen guzti hauek esan ditut, mendebaldeko emakumeak edo kultura herrialde aberatsetakoak markak egiten, laguntzaile pila bat daudelako, bestela ez liratekelako iritsiko, ez? Orduan, zentzu horretan txoliten oso interesgarra iruditzen zait, eta Martin Zabaleta aipatu dut lehen, baina lehen bueltak atzaten nuen, begira zer den uste dut xerpa bakarraren izena izango dela ezaguna, eta segurenera Martin Zabaletarekin igozen pasanten barena izango da, Euskal Herrian asko azpimarratu zelako, baina esaten, kauen la letxe egia da, ezke xerpak ez ditugu ez da kontatu ere egiten, ez da, beste batzu markak egiteko, mentxe, atzetik, ez? Zuk ze plan eukitzezu egunero? Egunero nahi zuterri? Egundanatan libre zauz? Egundanatan ez, oinalako gepolitzen bat da. Egundanatan ez, zuk nahi zuterri emeti. Terri lasterri reitzagirre, zetarte, ederra pasatu dugun, plazer bat. Eskerrik asko etxeko guzti horregotik arren, ze ondo hasi dugun astea, bihar arte.